Grabatzen ari garen unean gaueko 12:28 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den buruz-buruko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako laugarren asteburuaren atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu oratuko dugu asteburu honetan A multzoko norgehiagokak izango direla eta biak ala biak oso ezberdinak izan ere gaur Iruñeko Labriten Zabalak eta Larrazabalek jokatuko dute, hemen ez da ezer jokoan izango eta bestetik bihar dena jokatuko dute, hau da final erdietarako sailkapena, Altunak eta Dariok Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Beraz, has gaitezen gaurko norgehiagoka horrekin, Zabala eta Larrazabal ja da sailkatua da, ezustekoa eman ostean lehen postuan, Zabalak berriz Altunaren aurka galdu ostean txapelketan aukerari gabe geratu zen aurrera egiteko eta benetan partida irekia izango da, baina behar bada gaur Zabalaren aldeko joeratxoarekin ikusten dut. Bi partidetan oso partida onak jokatu ditu denbora luzez Javi Zabalak, behar bada Darioren aurka fisikoak eta Altunaren aurka azkenerako eskuak larri xamar edukitzeak kondenatu zuen nahiarakoa, kontua kontu iruditzen zait, burua goian esan nahiko diola agur txapelketari, sakearekin biek ala biek minik eragarria egiten dute, ahal handiko pilotariak dira biak, luzatzen dutenak, aurkariari pilota gaizto jartzen diotenak, eta hor iruditzen zait sakeak batez ere zeresan handia izan dezakeela, eta behar bada horretan Zabala hobeto xeago ikusi dugu txapelketan zehar, gainera motivazio extra batekin aterako dela iruditzen zait Zabala, izan ere azken partida izango du eta hori gozatu nahiko du, eta Larrazabal ez zait iruditzen erreserbatuko denik, berak ere sentsazio honekin, aho zapore onarekin joan nahiko duelako final erdietara, naiz eta hemendik bi astera jokatuko duen, eta horren barruan ikusiko dugu zenolako partida ateratzen den, esan bezala gaur Iruñeko Labrit pilotalekuan, eta ez dakit gaur edo bihar, baina partidaren analisia ziur izango duzuela. Bestalde bihar dena jokatuko dute Altunak eta Dariok Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Jokin Altuna irtengo da favorito, beste askotan bezala, gainera aurrekoan Dario kokerrezpadimanago eskuekin larri xamarra maitu zuen, Larrazabalen aurka bi aste izan ditu errekuperatzeko, hori baita txapelketa honen helburu nagusia, badakigu buruzburukoaren gogortasuna nolakoa den, bai eskuei dagokienez, bai fisikoki, gorputzari dagokionez ere, eta hori guztia kontuan izanik bi asteko tartea izan ohi dute pilotari guztiek partida batetik bestera jardunaldi batean behintzat, eta Dariok alaxe izan du, orain bi aste jokatu zuen Bastidan Larrazabalen aurka, eta geroztik gaur bihar arte izango du atxeden hartzeko aukera norgehiagokei dagokienez. Beno, Dario sakatzaile handia da, badakigu Zabalaren aurka oso partida ona jokatu zuen, Larrazabalen aurka ere denbora luzez aurretik joan zen, kolpe oso luzea du eta behar bada horre egin diezaioken min Jokin Altunari. Bi partidetan Jokin defentsan asko sufritzen ikusi dugu, behar bada biek ala biek berak baino ahal handiagoa dutelako izan dituen bi aurkariek, bai Larrazabalek eta bai Zabalak, eta Dariok ere hasiera batean Altuna baino ahal handiagoa du pilota luzatzerako garaian, eta hori baliatu behar dauka. Gainontzean amezketarra defentsan fresko eta aurrean pilota hartzen baldin badu Dariok oso zail izango du, eta behar bada hor aukerari gabe gera daiteke, baina gainontzean sakearekin asmatzen badu ezker horman sartu eta Jokin imin egin, hor partida irabazteko aukera handiak izan ditzake kontuan hartuta, behar bada, eta hau une honetan esatea bidezkoa iruditzen zai, baina era berean etorkizunean zer gertatuko den ez dakigunez, nahiko kontraesankorra izan daiteke, baina Jokin Altuna ere txapelketa honek behar bada ez duela bere punturik onenean hartu, ez? Binakakotikan kanpo geratu zenean behar bada pentsatzen genuen Jokinek txapelketa honetan maila aparta emango zuela aurkarien gainetik ez, baina irabaztai arituko zela, kontua kontu, Larrazabalen aurka lehen partida hori galdu egin zuen,
Zabalaren aurka ere majo sufrituta irabazi zuen azkenerako, eta Zabalaren aurkako lehen zatian bezala jarduten badu oso zail izango du eta ikeragarri sufritu beharko du Darioren aurka bihar esan bezala Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Hauxe beraz, uste duguna, Larrazabalek eta Zabalak ez dute ezer jokoan, Altunak eta Dariok dena eta ezerrez.